Lehortea aldika etortzen da parterik gehienetara. Telangaren familia bizi den eskualdean, arazorik handiena urria edo urik eza da. 3 egunetik behin, etxolatik ura banatzen duten lekuraino egin behar izaten du joan etorria bizikleta zahar batez. Urbanakuntza lekuak nahiko urriak direnez gero, arazoa berdintsua da familia guztientzat, eta honela, leku hoiek lagun arte eta berriketa leku ere izaten dira. Telangak, untziak urez bete eta geldiro pedalei eraginez, etxerainoko 14 kilometroak egingo ditu, aldi bakoitzean eraman ditzakeen 100 litroak aldean dituela. Hori nahikoa izango zaio bere familiari 3 bat egunerako, edan, janaria prestatu eta garbitzeko. Eta Telangak nagusiena izatearren urketaren ardura badauka, bere arreba jomak sukaldeko zereginetan laguntzen du. Familia guztietan nork bere ardurak ditu, ongi eta zehatz bete behar direnak dena ongi bildadin. Janaria beti bat eta bera da. Betiko barazkiei, jairen bat denean baino etzaizki egeituko irinezko talo batzuk. Janlekua etxolaren sarrera bera. Eta janaria urri den arren, jatordua, elkartzeko eta familiarterako ordua da. Arduren artean, eta ez garrantzi txikikoa, egurretan joatea da. Egurretan, egunero. Neskalagunak elkarrekin izaten dira egurretan, beti ere, zuhur ibili beharrez inguruotan suge asko dabileta. Egurra aspeletan jarrita, 25 kilo edo gehiagoko aspeletan, buru gainean ekarriko dituzte oreka dotorean.